Kaixo, bideo honetan eguzki sistema aztertuko dugu. Astronauta izan nahi duzu, Guztiok espazioan sartu eta eguzki sisteman zer dagoen aztertuko dugu? Eguzki sisteman izarrak eta planetak daude. Izarrek berezko argia dute eta beroa ematen dute. Adibidez, eguzkia. Planetek ordea ez dute berezko argia eta izar baten inguruan bueltaka ibiltzen dira. Aipatu dugun moduan, eguzkia izar bat da, izar handi bat, eta bere inguruan 8 planeta bueltaka dabiltza. Orain, 8 planeta horiek ikusiko ditugu. Argazkian ikusten dugun moduan, planeta batzuk hurbilago daude, eta beste batzuk urrunago. Urrunago daudenak hotzagoak izango dira, eta hurbilago daudenak beroagoak. 3. postuan gure planeta dago, Lurra. Orain, planeta bakoitzari buruz ezaugarri bat aipatuko dugu. Lehenengo planeta Merkurio da, eguzki sistemako planetarik txikiena. Bigarren lekuan Artizarra dugu, Lurraren tamainaren antzekoa du. 3. Lurra, gure planeta, eta eguzki sistemako planetetatik izaki bizidunak dituen bakarra. 4. Marte, noizbait entzungo zenuten Marteren inguruan hitz egiten, ez? Marteren gainazal guztia basamortu eremua da eta kolore gorria du. Hurrengoa Jupiter dugu eta eguzki sistemako planetarik handiena da. Hurrengoa Saturno. Saturnok zenbait eraztun ditu inguruan, hautzez eta izotzez osatutakoak. Hurrengoa Urano da. Uranok ere eraztunak ditu, baina ez dira inagerikoak. Eta azkena Neptuno, eguzkitik urrunen dagoen planeta, eta horren ondorioz, planetarik hotzena. Argazki honetan ikusi dezakegu eguzkia erdian, eta beste planetak bere inguruan bueltaka, batzuk hurbilago, beste batzuk urrunago. Hori dela eta berriz aipatuko dugu, batzuk beroagoak eta beste batzuk hotzagoak. Orain, gure planetaren inguruan ezaugarri batzuk aipatuko ditugu. Gure planetaren izena Lurra. Eta Lurrak bere ardatzaren inguruan bira ematen du, siba batek bezala. Eta 24 ordu behar ditu bira bat osatzeko. Mugimendu hori dela eta eguzkiak hartzen duen Lurraren zatia aldatuz doa. Horregaitik ditugu eguna eta gaua. Zati honetan eguzkiak ematen dio, beraz, eguna da. Eta kontrako zatian gaua. Lurrak bira ematen duenean, zati honetan eguna izango da, eta kontrakoan gaua. Eguzkiak bere ardatzaren inguruan buelta emateaz gain, eguzkiaren inguruan ere buelta ematen du. Urtebete bat behar du eguzkiaren inguruan buelta emateko. Eta buelta horreri esker sortzen dira gure 4 urtaroak. Udaberria, udazkena, uda eta negua. Eguzkitik urrun dagoen momentuetan uda edo negua izango da. Eta hurbilago dagoen momentuetan udaberria edo udazkena. Bukatzeko, YouTubeen sartu eta eguna eta gaua jartzera gonbidatzen zaituztegu. Animatu eta bideo ederra ikusi ahal izango duzue. Ondo pasa eta astronautak izaten jarraitu mundua, espazioa eta gauza asko ezagutzeko.